Arratsaldeon, berriro ere hementxe gaude egunero bezala, egunean behin zuzenean jokatzeko gogoz. Lehen da bizi, lehenengo gauza, agur bero bat Ander eta nire partez, hementxe egongo gara eta zuekin datozten 20 minututan edo. Eta zer moduz gaude, zer moduz daramagu konfinamendu egoera hau? Konfinatuak bai, baina gorputza oso jakintxua da, eta atzo larunbata zela badaki ni nahiko bihurri nengoen, eta telebromak, teletxantxak egiten aritu nintzen. Hor usten dizuet beste ideia bat, konfinamenduan bitartean aritzeko. Eta gaur, igandea da. Eta horrek esan nahi du, egunean behin zuzenean, gaur bertan amaituko dela. Tristetu aurretik saiatu gaitezen disfrutatzen geratzen zaigun denbora apurra, baina gogoratu, gaur bertan amaituko direla gure zuzeneko saioak. Hala ere, eskerrak eman nahi dizkizuegu talde osoaren izenean, ni ere oso pozik geratu nahi, zeren eta hau esperimentu bat izan da, eta oso ondo atera dela uste dut. Azken 5 egunetan hainbat datu bildu ditugu eta horietariko batzuk badira 1000 lagunek jolastu duzuela zuzenean gurekin dagoeneko, beste 300 eta piko pertsona geratzen dira gaurko partidan parte hartzeko, eta bataz beste 10.000 ikusle izan ditugu YouTubeen, bai zuzenean, bai gerora bideoa ikusi dutenen artean. Beraz, behon dizuela eta eskerrik asko familia handi honen parte izateagatik. Atzo aipatu nuen beste kontu bat, lagundu idazu Ander hau azaltzen, zeren eta badugu egunean behin disfrutatzeko beste aukeratxo bat datorren astean, zeren eta datorren asteazkenean jokatuko dugu partida berezi eta ezberdin bat. Izango dela, 3. denboraldiko final nagusia, badakizue 3. denboraldia amaitu dela jada, eta finala jokatzea oraindik pendiente daukagula. Beraz, datorren asteazkenean, apirilaren 8an, adi ibili, zeren eta hementxe egongo gara. Nola sailkatuko da jendea partida horiek jokatzeko? 3. denboraldian sailkatutako lehen 100 erabiltzaileek jokatu ahal izango dute, baita ere beste 100 gonbidapen bidaliko ditugu aloloko beste 100 pertsonek hartu dezaten parte, eta 300 izango diren ez guztira, geratzen diren 100 gainontzekoak izango dira gaur bertan sailkatzen diren lehenengo 100ak. Ez hemen zuzeneko partidan sailkatuko zaretenak, baizik eta gaurko partida arruntean lehenengo 100ak. 100ek hartuko duzue parte 3. denboraldiko finalean. Final berezia izango da, saria ere berezia izango da, eta 2 partida baino gehiago, hainbat partida jokatuko ditugu, beraz, adi ibili, zeren eta beste aukera bat izango dugu elkar ikusteko. Labur eta azkar, badakit berriak zaretela gaurko jokalariak, zeren eta ezin da errepikatu, beraz, errepasatu dezagun nola hartu dezakezuen parte eta zein izango den joko honen dinamika. Bezperan sailkatutako 200 lehenak gonbidatuak izango zarete, suposatzen dut jada gonbidapena jaso duzuela, eta bezperan jokatu zenuten beste 400 pertsonak ere gonbidapena jaso duzuela pentsatzen dut. Beraz, adi ibili, sartu zaitezte aplikazioan jakiteko ea gonbidapena daukazuen, eta hala bada, sartu idatzita dagoen botoi bat azalduko zaizue. Sakatu, sartu botoia, ja, zeren eta bertan itxoitea hobe da, guk abiatzen dugulako partida. Beti bezala, 2 txanda jokatuko dituzue, lehenengoak 100 puntu balioko ditu, eta bigarrenak 200, hori da txanda erabakigarriena. Beti bezala, galderak berdinak izango dira erabiltzaile guztientzat, eta zer gehiagoa bai, azkar ibili, azkar ondo arin eta adi, kontzentrazio absolutuarekin, zeren eta ni atzerapenarekin noa, ni egunean behin analogikoekin nago, bale? Hartu arkatza eta paper bat, etxean lehiatu nahi duzuenek eta nirekin ibili zaitezte jokoan. Partida online jokatzen duzuenek, ez,
Ez egin kaso niri, egon zaitezte kontzentratuta mugikorrean. Ea ba, zer gehiago ikus dezagun bada garaia ikusteko ea zenbat jende batu garen dagoeneko 7:05 dira eta 335 erabiltzaile dagoeneko itxaroten lehenengo partida jokatzeko. Eta bueno, beste gonbidapen batzuk oraindik banatu ditugunez, emango dugu denbora. Pixkatxo bat ere bai jarraitzen du jendeak konektatzen. Kontatuko dizkizuet pare bat datu, aste honetan bildu ditugun datuak aipatu ditugu batzuk, baina bueno, esan dezagun ere bai, Mikel erabiltzailea izan zela ostiralean 267,66 punturekin, oraingoz eta aste honetan puntu gehien batu dituen irabazlea, oraindik bere errekorra gainditu dezakezue, partida bakarra geratzen da gaur, beraz adi ibili. Eta puntuazio txikienarekin irabazle izan zena, ostegunean Magnetx izan zen 204,81 punturekin gogoratzen duzue osteguneko partida zaila izan zela eta Magnetxek irabazi zuen. Bueno hortxe uzten dizuet erronka, zen eta oraindik Mikelen rekorra gainditzeke dago, eta espero dut agian gaur azken eguna izan da, indar berezi bat eginda, garaile orokor berri bat izango dugula. Besterik ez, ikus dezagunea gainontzekoak konektatu diren, badirudi baietz, bagara hainbat, eta geratzen zaigun gauza bakarra da, zozketaz irabazlearen zenbakia esleitzea, badakizue, irabazleak lehenengo geratzen denak izango duela. Egunean behin produktuez osatutako saskia, hori da gure aste honetako saria, baina ere badagoela zozketaz sari berdina banatzeko aukera, eta gaurko zenbakia 98 izango da. Ados, gogoratu zaitezte, nik ere kontzentrazio apur bat jarriko dut hontan, 98 zenbakiak ere saria izango du. Beraz, abiatu dezagun gaurko lehenengo txanda, guazen! Suposatzen dut, aplikazioan ari zaretenek ikusten duzuela atzera kontua dagoeneko, gogoratu kontzentratuta egotea, importantea da, garrantzitsua da ondo hastean, baina ondo bukatzea ere bai. Eta ikus dezagun zein den egunean behineko gure lehenengo galdera. Nola deitzen zaio azaleratze geologiko honi. Karkasta, flixa edo labarra. Erantzun ezazue klasiko bat egunean behinen ataria bereziki arkupekoa iparraldean nola esaten da petena, etxolategia edo apirikua. Iparraldeko hizkeran non dago laboralkutxaren egoitza zentrala Arrasaten, Bilbon edo Gasteizen. Publizitatea berriro gure aste honetako babeslea. Josean Oizen Beñat Dardo eleberriak nor du protagonista? Ikusten duzu liburuaren azala eta nor da protagonista? Agosti Sao, Nikola Maquiavelo edo Bernard Etxepare erantzun ezazue hurrengo galdera gaztelua, Herriberriko gaztelua. Hantxe duzue Euskal Herriko mapa, adi ibili eta erantzun mesedez hurrengo galdera, nor da argazkiko politikari hau? Idoia Mendia, Yolanda Barzina edo Laura Garrido nor da? 7. galdera, zein hiriburu da? Iruña, Bilbo edo Donibane Garazi adi argazkiari? 8. galdera, nor da argazkiko kirolaria? Vivian Txeruyot, Justine Henin, Miguel Indurain. Agian Indurain da, hortxe pista bat. Ea 9. galderara pasa gaitezen, identifikatu barazki edo fruitu hau zer da? Arabarba, ñamea edo borraja. Adi argazkiari, gaur argazki asko ditugu, eta azkenengo galdera nola ez, egunean behinena agertzen den, normalki agertzen den galdera bat, tipikoa eta mitikoa eta arrunta eta mesedez zenbatu ondo silabak bukatu da denbora. Ai ama. Bale, hartu dezagun arnasa denok batera mesedez.
Bueno, batazbesteko erantzun zuzen asko, nahiko batazbesteko on atera dugu talde bezala, talde modura, zorionak. Eta errepasatu ditzagun, lehenengo txanda honetako erantzun zuzenak. Nola deitzen zaio azaleratze geologiko honi? Ba, flixa ia pleno egin duzue, oso ongi, eta jakin ezazue flixa dela, nire ustez, euskarazko hitz bakarra bakarrik kontsonantez osaturik dagoena, ez? Ez dakit, ez bada hola, mesedez, beste bat baldin badago, idatzi tweet bat, idatzi txio bat, zen nik uste dut hau dela. Ea, bigarren galdera, ataria bereziki arkupekoa nola esaten da eta honetan apiriku da erantzun zuzena, oso ondo, nahiko kasmatu duzue ala ere, non dago laboral kutxaren egoitza zentrala, ba arrasaten eta gehienek asmatu duzue, oso ondo, aipatu dugu, hau dela, laboral kutxa dela gure babeslea aste honetan, hainbatetan izan data. Eta literaturari buruzko galdera laugarrena, bueno, ia erdiak asmatu duzue, Bernard Etxepare da erantzun zuzena, badakizue, Linguae Baskonum Primitiae liburuaren idazlea dela, euskarazko lehen liburua dela, eta bueno, 15 poema edo biltzen zituen liburua izan zela. Jarraitu dezagun, 5. galderaren erantzun zuzena, urdina hormapan ikusten duzuen puntua da, gehienek asmatu duzue, oso ondo, Euskaldunon erreinu zaharra oraindik esploratzeke dugu askok, baina merezi du haupa Nafarroa. Politikaria nor da, gehienek asmatu duzue, oso ondo, Laura Garrido da, erantzun zuzena, 7. erantzun zuzena gehienek asmatu duzue, oso ondo, ekipo, oso ondo ari gara, nabaritzen da azkena dela, eta jendea oso gogotsu dagoela. Bilbozen erantzun zuzena, hori ikusten duzuen hori, plaza berria da, eta Euskaltzaindiaren egoitza bertan dago. Gogoratzen duzue atzoko galdera polemiko hori, Asierren gana, ea zenbat silaba zituen hitz horrek, badaukazue Euskaltzaindiari galdetzeko aukera. Hurrengo galdera, nor da argazkiko kirolaria, Bibian Txerioiuz, mesedez, ezin dut, Bibian Txerruiot kirolaria da. Rio de Janeiron pasa diren Joko Olimpikoetan, duela 4 urte, edo jokatu ziren Joko Olimpikoetan 5.000 metrotako garaia, beraz gaur egungo txapelduna ere, bai, oraindik ere. Jarraitu dezagun, eta onjo eta landareak identifikatu barazki edo fruitua, arabar bada, erdiak asmatu duzu eta jakin ezazue nola oso gourmet eta masterchef ari garen jartzen orain 40 aldiaren bitartean, oso gozoa den barazkia dela, eta mermeladak eta postreak egiteko super erabilia dela. Beraz, nahi baldin baduzue pastelo bat egin, jakin arabarba badaukazuela eskura. Eta azkena sedentarismo hitza zen erantzun zuzena eta gehienek asmatu gure egunean behineko klasiko bat. Oso ondo! Bueno, oso fuerte hasi dugu beroketa gaur, Egia da hori. Ikus dezagun, zer moduz dijoan gure rankina gaur, oraingoz lehenengo txanda amaituta, eta Eneko Garmendia deituriko erabiltzailea da garaia oraingoz 82,05 punturekin, 10:15 segundutan, oso ondo, haupa Eneko, ea eusten diozun goiari, oraindik bigarren txanda falta da, eta hainbat erabiltzaile ditugu hor, nahiko zintzoak zarete izenekin gaur, ez daukagu horrelako, kerixa, bazegoen izen bat nahiko xelebrea, kerixarako gazta salga, mesedez, egin behar dugu sariketa bat egunean behineko izen originalekin, mesedez. Kode sintaks, bakizue beste sariketa bat, 40 aldia pila bat duzatuko bada, egin dezakegu egunean behineko izen xelebreen txapelketa. Bota dut, normalki kaso egiten didate egunean behinekoek, kode sintaks, mesedez. Ez gara gehiagri luzatuko, badaude 350 pertsona konektatuta dagoeneko, beraz, ekin diezaiogun bigarren txandari, guazen!
Gogoratu 200 puntu daudela jokoan oraingoan eta txanda hau dela erabakigarriena. Animo eneko, edozer gauza gertatu daiteke eta atzera kontua badijoa aurrera eta azalduko zaigu bigarren txandako lehenengo galdera. Wimbledon 1900 eta 87. urtean nork irabazi zuen? Ana Ivanovicek, Victoria Azarenkak edo Martina Navratilovak. Gogoratuko duzue askok agian noiz sortu zen YouTube, GIF eta guzti, eskerrik asko Kode Syntax, galdera hau eskatu nuen eta. Hurrengo galderara pasatu gaitezen denbora arindoa eta nor da argazkiko aktorea, Sean Connery, Colin Firth edo Jose Ferrer. Adi argazkiari argazki asko izaten ditugu, adibidez hau George Clooney da argazkikoa eta zenbat urte ditu edo beteko ditu 64, 59 edo 52. 5. galderara pasa gaitezen, nola du izena Boliviako komunitate indigenen bandera kolorean hitzak. Ai ama, huipala, patxamama, tauanistuyu, nola du izena behaien banderak ikurriñak, nola idazten da zuzen euskaraz. Koronavirus edo koronavirus. Adi pantailetara, asmatzen duzuen erantzun zuzena, 7. galderara pasa gaitezen, eta eragiketa matematiko bat 3 aukera dituzuen -22, -22 edo -12 eragiketa, zaila baino egingarria oraingoan ere. 8. galdera eta taula periodikoa ze elementu da Merkurioa, nola idazten da? Zuek erantzun, MHG edo ME. Hurrengo galderara pasatu gaitezen, zein da zenbaki txikiena, hau ere klasiko bat egunean beinen, suposatzen dut ongi erantzungo duzuela, eta azkenengo galderara pasa gaitezen, zein da gure joko favoritoa. Nor da nor jihadista, egunean behin, edo ahora kaigo maikoa. Bueno, eta denbora amaitzear dago, eta suposatzen dut denek erantzun dituztela 10 galderak erantzun dituzuela. Oraingoan ere portzentaia oso altuan asmatu dituzue erantzun egokiak, bejonde izuela, talde oso ondo ari zarete gaur. Bueno, iritsi da, errepasuaren garaia, Wimbledon 1900 eta 87. urtean Martina Navratilovak irabazi zuen txapelketa, Txekiako kirolaria da bera, eta jakin ezazue Wimbledon aurten bertan bera geratu dela, beste hainbat kirol eventu bezala. Baina, ez da ezer gertatzen, aurrera jarraitu dezagun, eta nik eskatutako galdera. Eta, 129 bakarrik asmatu, 2005an sortu zen YouTube plataforma. Duela 15 urte zer da asko gutxi niretzat denbora oso erlatiboa da, denbora motel eta azkar pasatzen da aldi berean. Ez dakit, gogoratzen duzue disketea erabiltzen genuenean, adibidez. Edo interneta iritsi zenean etxera eta kable bat konektatu behar zenion ordenagailuari eta orduan deseske egiten baldin bat zenuen telefonoa horrelako hilzorian zegoen gremlin bat entzuten zenuen eta ezin zenuen hitz egin, edo gogoratzen duzue ordainduta politonoak jaisten genituenean dei soinu bezala jartzeko eta modan egon zen Crazy Frog infragorrietatik pasatzen geniola elkarri mugikorretatik. Hauek dira nire amona batallitak. Nire adinekoek ulertuko nauzue. Jarraitu dezagun, hurrengo galderara pasa gaitezen, nor da argazkiko aktorea eta gehienek asmatu duzue, oso ondo, Sean Connery da argazkiko aktorea. Hurrengo galdera 4. George Clooneyk 59 urte ditu, hori da erantzun zuzena eta hala ere nahiko portzentai altuan asmatu duzue, oso ondo. 5. galdera, nola du izena Boliviako komunitate indigenen bandera kolorean hitzak, huipala du izena. Gehienek asmatu duzue, baina ez gehiagik, badakizue beraien prekolombino estiloa mantentzen, horregatik dela kolorean hitza bandera hori, oso polita da, agian oraingoz asmatu den banderarik politena, mundu mailan. Bilatu ezazue Googleen, zeren oso txiki ikusten da.
Bueno, jarraitu dezagun nola idazten da zuzen euskaraz. Gehienek asmatu duzue, koronavirusari buruzko hainbat galdera izan ditugu aste honetan, eta bai koronavirusa karekin eta berekin idazten da euskaraz, normala eta intuitiboa den bezala. Hurrengo galderaren erantzun zuzena, eragiketa matematikoarena -22 barkatu. Zen eta gehienek asmatu duzue zorionak. 8. galderara pasatu gaitezen, eta Merkurioaren simboloa edo HG da, eta askok asmatu duzue, nik adibidez kale egingo nuke barkatu, baina saia izango zen niretzat, baina gehienek asmatu duzue, flipatzen ari naiz gaur super arin eta super ongi ari zarete eta. 9. galderaren erantzun zuzena 8 bat da, eta gehienek asmatu duzue, matematikak nahiko ondo, zientziak oroar, ikusten dut egunean behinen tope zabiltzatela. Eta azkenengo galderaren erantzun zuzena, iaia pleno egin dugu, eta egunean behin da, mesedez 2 pertsonek esan duzue ahora kaigo maikoa. Kontaktatu nirekin, bilatu formula nirekin kontaktatzeko zuekin elkarrezketa bat izan nahi dut, jakin nahi dut zeba erantzun duzuen ahora kaigo maikoa, mesedez. Bueno, ai ama, egunean behinek beti ematen dizkit sorpresak. Ikuste ezagun rankinga Ander, mesedez. Bueno, pixka eta harin noa, baina, bueno, bai, erantzun guztiak berrikusita rankinga geratzen zaigu, besterik ez, itxarango dut pixka bat, magia gertatzen da batzuetan. Eta bai, aldatu da goitik bera rankinga berriro. Eta Joanes izeneko erabiltzaile bat, ai ama, Joanes, mesedez, bajen irudi bat dauka. Mesedez, ari zarete ikusten zuzenean gaude, bajen irudi bat dauka Joanesek bere perfilan egunean behinen, mesedez, Joanes, olatua Joanesi. Asko posten nahi zukera, ez dakit norden, baina asko posten nahi bajen irudi bat daukan pertsona batek irabaztea gaur igandeko erronka. Ai ama, beroketan 10-tik 9 asmatu ditu. 29 segundutan, eta gero 10-tik 10, 28 segundutan. 28 segundu, uste dut, aste honetan ez dugula ikusi, 28 segundu, eta denak ongi nola egiten da. Ez dakit, bajen espirituak lagunduta, edo ez dakit. Bueno, zorionak, Johannes Sebastian Bach, espero dut zuzarela, eta zerutzik ari zarela jokatzen, ai, ama, kriston ilusio egiten dit. Ze sorpresa. Eta, bueno, ikuste ezagun, zorionak Johannes, mesedez, eske, hau ez nuen espero. Zuzenekoak marabila bat dira, zeren horrelako sorpresak hartzen dituzu. Eta 88 esan dugu izango zela gure gaurko 2. sariduna, hala ere ikus ditzagun, badaude izen eta argazki xelebre batzuk. Sartu egunean behinen eta begiratu erabiltzaileen izenak, eske fantasia bat da. Iaia iritsi gara 88 zenbakira, ea nor izan den gure gaurko 2. irabazlea, eta KKO izeneko erabiltzaile bat da, 88 zenbakia duen erabiltzailea, zorionak zuri ere, zeren eta egunean behineko produktuez osatutako saski bat irabazi duzu, eta oso ondo, bueno, hobekuntza nabarmena, beroketan minutu eta 2 segundu eta 6 erantzun zuzen, baina gero autopistan sartu eta 10-tik 9, 2. 200 puntu balio zuen partida erabakigarrian. Oso ondo, KKO erabiltzaileak ere izango du bere saria. Bueno, egunean behineko lagunak, egunean behineko konfinatutako familia. Iritsi zaigu despeditzeko momentua, pixka triste jartzen naiz, egia esan, zeren oso ondo pasatu dut aste honetan zuekin zuzenean jokatzen, asko ikasi dut nik ere bai, espero dut zuek ere ikasi duzuela. Eta bueno, nire aldetik, milioi esker zuei horregoteagatik, eta besarkada bero bat, eta musu bero bat, fisikoa eta konfinatutakoa, eta ez dakit nola bidaltzen diren YouTuberen bitartez mimoak, eta baina bueno, eskertu nahi nizuen horregotea, eta hurrengora arte, aste azkenean hemen txegongo gara, mesedez adi ibili, nire partetik ezer gehiagorik ez.
Musu, eta jo!